Pasaden ekainaren 8an aurkeztu zuten Aretxabaletako Arkupe Kulturetxean Galartza dorrearen historia jasotzen duen liburua. Duela 30 urte, Arantzadiko Alfredo Moraza eta Alex Ibañez arkeologoek indusketa lan batzuk egin zituzten bertan eta horiek oinarri hartuta 30 urte beranduago dorrearen historia jasotzen duen liburua egitea erabaki zuten. Gaurkoan liburu horren sustatzaileetako bat izan dena dugu platoan gurekin. Iñaki Urreta, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, lehenik eta behin, gaurkoan liburua ere ekarri diguzu eta erakutsi egingo diegu ikusentzulei. Hemen duzue liburua, irudiotan ikusten aritzareten bezala, Galartza, linaje, itorre liburua, eta, bueno, hauxe, berari honi buruz hitz egingo dugu gaurkoan Iñakirekin. Iñaki, ondo iruditzen bazaizu, lehenik eta behin, nondik sortu zen liburu egiteko ideia edo? Behitu, ondela 2 urte aurkeztu genuen Aitor Rentzia eta Bixo, nik egitzako liburu bat Otala familiako ingurukoa. Eta orduan aipatu zen Galartzako bat eta entzule batak ezaguzkun, zertik Galartza buruzko zer badakazu eta horrekin, eta guk aurretik bagenunkanako asmo hori, zertik ez du aprobetzatzen Arantzadik 1980 urtean indusketen memoria eta badau zati bat, iguarren alia, horren inguruan dana, horrela izan da. 30 urte beranduago, 34 okerrez baldimanago egin duzue kasu honetan liburua. Egin dezagun ogaino, 34 urte atzera eta jendeari kokatzeko edo zer gertatu zen urte hartan? Bitu, 1980 urteako abuztuan indian, erre egin zen, kortotikutu bat egin zen, eta zu hartu zaben, eta orduan gehatu ziren bakarri, kiskaldo egin zen, eta etu zen, kanpoko horma eta barruko horma mausgarren mendekoa dana, besterik izan gehatu. Eta orduan hori ikusitza, udalak urte batzuk geroago, ebaki zauen, zelan zen, ustez, ondari importante bat txaldarago, ze bat egin horrekin. Albostu bintzien bertako Javiekin, eta udalak erosi zauen zati bat, iparraldera ematen dagoena, eta Javiek etu ziren beste zati batekin. Zabaia, edo Teliazpiko pisu hori, udalaren eskuetan gehiatu zen. Eta orduan, Arantzadikuek eta horri ziren indusketak egitea, eta hortik eta zen memoria hori eta guztiari. Udalaren nahi horrekin zeukera aipatu duzu, Arantzadikoi deitu, eta esan dugu Alfredo Moraza eta Alex Ibañez arkeologoak etorri zirela indusketa lan horiek egitera. Indusketa horietan zer da aurkitu zutena? Izan behar da, Eloiza Uribarri zala indusketaren zuzendaria, ze Alfredo eta Alex gariatan zen gaztetxoa, karrera bukatu berria ziren, eta... Zer aurkitu zuten indusketa horietan? Beraiek esaten dute, indusketan lurrazpien oso gutxi. Gerra osteko zerbait eta 20. mendeko obra batzuk, baina izan aurkitu elementu fizikoak edo lantzapunta batzuk edo arkabu zen ez papez. Oso neko indusketa garbia izan zen. Importantia zen hormak. Bera izatu zen itxura ona zula dorretxia, 15. mendeo izateko, hormak oso zendua zitulako, gehizen bat iparraldeko zatia, metro eta erdiko dakata bataz beste hormak, eta ero barruen eta ben horma origin dela 15. mendeko ere oso ondo mantendu izan. Orduan, dintzat, kanpotik itxura, desente zuela, maiko ona. Aipatu duzu agian indusketa horietan Alfredok eta kasu honetan Eloisak eta ez zituztela gauza asko aurkitu, baina 30 urte beranduago indusketa hori aitzaki hartuta edo bertan jasotako informazioa liburu batean osatu edo bildu nahi izan duzue. Zer da kasu honetan liburu honetan jaso duzuena? Alde batetik, hartatzea izan da barkatu bere memorian 3. alia, ez? Horretak bizate, berezen dira bat Galartza familiaren eta Javien, beste Javi batzuen bilakara historikoa, eta ero bigarren zatia da txiari, eraikinari dagokizuna. Orduan, egin behar lana egon nire bintzat urtebete oso irakurtzen eta formateatzen testu hori, gauza batzuk eguneratzen, zue geologiko bat egiten, ohar biografikoak eta
azalpenak eguneratzen, eta beraiek sekulako lan egin dute, hori berri irakurtzen, hogetan urte geroago. Eta baita ere, gehien bat, bigarren zatia, detxeria daukizuna, hori eguneratzen, horretxen inguruen, azken urteetan, egon dia, nobea batzuk, berrikuntza batzuk, eta hori sartu indute guzti hori hor. Aipatu duzu eta lehen ere esan dugu, sustatzaileetako bat zeuzarela, denboratxo bat egin duzuela, berriz guztia irakurtzen, datu guztiak errepasatzen, liburuan sartzeko, nolako bidea izan da prozesu hori? Luzia, ni nahi zuten izan, Aitorrantxiak ere, Aitorrantxiak izan zen, alkatie garaiatan, berak bultzatu gintzuna zeratik, dorrearen berguntza edo zebat egin behar zara joakin. Ez bota, hor behi aukera zauen, zaren moduan, itxeta bota edo hartu eta ondari bihurtu. Harriak ez dira ondareak. Ondareak gauzatia bihurtzen dira ondare norberak edo harriak begiratzen duenien. Hori garbi izan zeben zarpenean alezek, ondareak gauzak dira elementuak. Ondara bihurtzen dira harriak begiratzen atutzen dituenien. Orduan, horte juntzan, prozesu luzia, astuntsua izan da, baina, zen gehien bat, zurdura egin da zegoen, gustora gauz, ataradan emaitzarekin. Irudietan ikusten ari gara, ekainaren 8an egin zen aurkezpeneko irudi batzuk, eta Arantzadiko kideek esan zuten, ez dela ohikoa horrelako dorreak aurkitu zuten egoeran aurkitzea. Zergatik diote hori? Ni uste izan zuela, beraiek ebilizien, Arantzadikoek ebilizien, industrietatzkoak egiten, dorretxeak batzuk, garaia 15 mentegua ziren, egurrezkoa ziren, hau da, arrizkoak erotxua edalako, eta, ni uste dut, esaten zutelako, esan zuten hori, ikutsitza zelako hormaz itxura eta guzti hori. Bestel esaten dut, industria azpin ez da bezer, baina kanpotek itxura eta, horregatik aprotxatu inda. Ez zaben, elementu esotu duela kondo zeuden. Nik uste hortik zoiola. Laketa asko izan dira, beraiek egin dute liburuan, nola izan ditzeken lehen torreak, egurrezko izango zen, baina ez dira usatzen izaten nolako izan zen. Oda Namariako horretxa zaltzen dute bai, olako bat, goikaldi izango zen egurrezkoa, almenak izango zitxun, eta baina, aurkitu zuten nien hormak eta izan dut, apoiagarria da, eta hola nahi izan. Galartza dorreari buruzari gara, Galartza abizena, Aretxabaletan galartzatarrak zeintzuk izan ziren? Atxabaltan da Leiz Bailaran. Honek, mendean, Atxabaltan, Leiz Bailaran behitzen ziren laulein handiak, egiten nagusienak, bereia ziren nagusiak. Bereien historizian presentzia izan da oso importantia. Urriolako gaineko gudan, Garibai eta inetiko gamotaren kontrako lehian, baita ere gero Gipuzkoa sartu zanean Leiz Bailara arro hilizien, eta gero importantiena politika aldetik nola Leiz Bailara askatu egin zen, Gebartraren menpresionuetik, bere izan ziren hori produzio guzti hori aurrera eman zutena. Eta aurre egin zioten Gebartraren armadai eta baita ere gero lumakin eta borrokatu Valladolid zen erraian aurrien, eta bere inbaitza izan zen, 2005 eta 2008 urtean, Leiz Bailara Gebartraren gandik askatu egin dela eta sartzean da berriro erriaren lurre bezala. Baile Real de Lenin bezala ezagutzen dena. Eta lehen hitz egiten aritu gara, hemen liburuaren azalean armarri bat aurkitu dezakegu, Galartzatarren armarria, eta uste dut honek ere zer esana baduela, ezta? Bai, armarri hori da erregearen, Felipe Bigarrenak emandako, bere Leiz Bailara butatzen denako erregearen lurra izatera, dokumentu horren azalean saltzen den armarrixa da. Eta ez saltzen, bereiek Alfredo esan zuen azalpen dian, ez da saltzen Leiz Bailarako beste ikur bat, ez beriena. Ze berei izan ziren hor, nagusiak hori profesori aurrera ematen. Alkatia izan ziren, gero kargu asko izan zituzten, baina profesor hortan izan ziren oso buruak.
Ze garrantzia ematen duzu baita ere, lehen aipatu duzu, ondareari buruz ere hitz egin duzu, ze garrantzia ematen duzu herriko ondare historikoari buruz, informazioa jasotzea, eta batez ere, herritarren esku uztea? Informazio jasotzen ez bada, ez da memoriarik, edo ez da historiarik, egongo dira, gauzak asmatu egiten dira. Orduan, memoria barik, ez da transmisiorik. Transmisio da, ondarea mantentzeko bideri bakarra. Orduan, liburu honen garrantzia nik esango leko datorkiola hortik. Hori informazioa da, gure dagoenak dauko eskura informazio hori, eta aukera ona da izautzeko gure ondarea. Galartzara ikusi ditu behar, eta jakin, zeintzu ziren hauek, bereiek eta baita ere eskoitzako ere, galartzatarra eskoitzan Ibarrundiako etxia bereina zen, handau armarisa ere bai. Eta leku askotan ikus daiteke bere armarisa, ez? Baina, Leiz Balearan ondarea zure dituzten, baserriak, lurrak, eskoitzan desente, atxagaltan ere bai. Orduan, aukera daukate gure dagoenak liburuazteko eta irakurtzeko. Hain zuzen ere, ondare hori zaintzeko edo berreskuratzeko eta jendearen eskura izateko, bai orduko udalak eta bai oraingoak ere, bultzadatxo eman dute hori behintzat mantentzeko eta liburuan jasotzeko. Egia esan, atxagaltan, azkenengo urteetan, beti egon diren korporazioek beti horren alde egon dira, eta horrei oso gustora gabiz behiekin, eta eskarri emoteko moduko da bere jarrara, ez? Hau izan da bere laguntzalekin, aurrako ere bai, beste aitorrekin jako beste lan batzuk ere bai, eta dana daude zintzilikatuta udaletxearen webean. Gure dagoenak behar dauka aukera irakurtzeko, hau zaurezun ala jungo da. Iñaki, mila esker gaurkoan guri, Galartza liburu honi buruz hitz egitera etortzeagatik, eta nola ez, gu jendeari esango diogu. Liburua, bai Aretxabaletakoei, baita Bailarako beste kide batzu liburua jada uste dut salgai dagoela, okerrez baldemanago, Arkupen bertan, eta nola ez, liburua irakurtzeaz gain, joan daitezela Galartza dorrea bisitatzera. Hori da, ze Galartza netako eraikin esan dutun den indarra dakola. Bere dako presentzia ez dako armarri, baina dako indarra bat bere nahiz eta etxia izan, etxe bizitza berak ikusten jakon diokan bere gotorleko moduan ditun ezaugarri batzuk. Ez zaetzerak eta gauza hori. Gonbita horrekin utziko diegu ikusentzule, Iñaki Urreta, mila esker gurean izateagatik eta hurrengora arte. Bale, eskerrik asko.